ondo pasetan gabiz, osea, ondo pasatu dugu, bai? Orain egingo dugu marka polita. Bueno, beldur asko pasatu dut, baina azkenean hemen nago, ez naiz hil, orduan oso ondo. Aurten nik pentsuta dut, antolakuntza eta horren gauzek, edertu. Istripu batzuk egon dira hemen justo fardetan eta baina, bueno, orain abiadura igoko dute. Herriko taldekoak egin dute Goitiberak eta ondo egin dute, saiatu dute, baina, bueno, hobeto egin aldia. Ez que nik ez dakit asko brikolajetaz edo. Nire Goitibera frenatzen doa, orduan, uste dut ez naizela eroriko, baina, bueno, espero dugu ez jaustea eta dena ondo joatea. Nik pentsuta dut ondo bilena zela. Txarra, Goitibera pixka kaskarra eta mekanik aldetik gaizki, baina, bueno, ondo. Hurren urterako beto, seguro.